Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, konposatu ez organikoak formulatzeko arau orokorrak eta oinarrizko kontzeptu batzuk ikusiko ditugu. Hasiko gara oinarrizko kontzeptuak aipatzen. Eta lehenik eta behin kontuan izan behar dugu gure konposatua formulatzerakoan, hau osatzen duten atomo guztien oksidazio zenbakien batura berdin 0 izango dela. Hau da, gure konposatua neutroa izango da. Eta aipatu dugunez oksidazio zenbakia hau definituko dugu. Eta oksidazio zenbakia da atomo batek izango lukeen karga, baldin eta lotura elektroi guztiak atomo elektronegatiboarenak izango balira. Eta elektronegatibitatea ere aipatu dugunez, definituko dugu. Eta elektronegatibitatea da molekula batean atomo batek duen gaitasuna elektroiak erakartzeko. Eta hau handitu egiten da taula periodikoari erreparatuz, periodoan zehar ezkerretik eskuinera eta taldean zehar behetik gora. Beraz, fluorra izango zen gure elementurik elektronegatiboena. Eta gero, arau orokorrei dagokionez, bi atal desberdintuko ditugu. Arauak formulazioari erreparatuz eta baita nomenklaturari erreparatuz. Hasiko gara formulazioarekin. Eta, formulatzerakoan gure konposatuaren elementuak desberdintuko ditugu. Eta bakoitzari bere simboloarekin adieraziko dugu. Elementu A elementua eta B elementua. Eta gero, bakoitzaren oksidazio zenbakia bestearen azpiindize bezala jarriko da. Beraz, Isa izango zen beren oksidazio zenbakia eta I haren oksidazio zenbakia. Eta kontuan izan behar dugun beste gauza bat da elementurik elektronegatiboena beti eskuinean adieraziko dela. Eta nomenklaturari dagokionez, guk bi ikusiko ditugu. Sistematikoa eta estok nomenklatura. Sistematikoari dagokionez, kontuan izan behar dugu, kasu honetan, azpindizei dagozkien aurrizkiak idatziko direla. Mono, di, tri, tetra, penta, baina orokorrean mono aurrizkia ez da erabiltzen. Edo ez bada helburu jakin bat daukagula. Eta beste alde batetik, elementu elektronegatiboenari uro atzizkia gehituko zaio edo oksigenoaren kombinazio bitarra baldin bada, oksido hitza gehituko da. Baina, hau aurrerago ikusiko dugu adibideetan. Eta gero, estok nomenklaturari dagokionez, kasu honetan, elementu edo elektronegatibitate txikieneko elementuaren oksidazio zenbakia, parentesia artean eta zenbakia erromatarrez adieraziko da soilik honek oksidazio zenbaki bat baino gehiago baldin baditu. Gaur azaldutakoa hurrengo bideo batzuetan ikusiko dugu adibideekin. Beraz, hau izan da guztia eta gogoratu jarraitu jakindun bai sare sozialetan eta web orrialdean.